kaixo adizkideak, ongi etorriak izan zaitezte, koloren lantegira. Gaur, ariketa oso interesgarria egingo dugu. Gauza arruntez baliatuz, gure ostadar propioa egingo dugu. Ez ahaztu, lantegi honetan egingo ditugunak, gero zuek zuen lantegietan egin beharko dituzuela. Beraz, adiegon. Jakin badakizuen bezala, ostadarra izadian ikus dezakegun espektrorik handiena da. Ostadarrean, eguzkiaren espektroan dauden kolore guztiak ikusten ditugu. Ostadarra, eguzkiaren argi izpiak euri tantak zeharkatzean eta euretan islatzean sortzen da. Gure ostadarra egiteko material hauek erabiliko ditugu. Azpil luzea, pitxarra bat ur, izpilua, linterna, pantalla edo lantegiko pareta bera, argazki kamera, tripodea, kliska egiteko kable bidezko agintea eta sentikortasun handiko pelikula. Material hauek guztiak toki egokietan jarriko ditugu lehen bizi. Ondoren, azpila urez beteko dugu erdi alderaino. Jarraian, izpilua uretan sartuko dugu, eta gutxi gora behera berrogeita boz graduko angeluan kokatuko. Ikusten duzuen bezala, izpiluaren zati bat uretan daukagu, eta bestea lehorrean hori guztia aukeratu dugun paretaren edo pantaila zuria badugu pantailaren aurrean jarriko dugu. Honen bestez prest gaude esperimentua egiteko. Lehenengo, aretoko argia itzaliko dugu. Ondoren, linterna piztuko dugu eta bere argia ispiluak uretan duen aldera zuzenduko. Begira ezazue astiro-astiro. Jarri arreta koloreetan, euren banaketan, ordenean, intentsitatean. Ezer kendu aurretik gure ostadarraren argazkia egingo dugu. Horretarako, argazki kamera tripodearen gainean jarriko dugu ostadarretik gertu gustuko kuadroa egin, irudia fokatu eta kliska egin. Gero, ikasle bakoitzari bikoizketa edo kopia bana emango diogu egindakoa gogoratzeko. Gaurkoa onela bukatuko dugu. Saia zaitezte bideoan ikusitakoa klasean egiten oso erreza da eta oso ongi pasako duzue. Gero arte! Making me <mintu> it.